Kanta gogor bat kantatuko dizuet orain, Jacques Brelena. Berak kontatzen dut honek zoritxarrez gure gaztetako oroitzapenak ekartzen dizkit. Gaur ez dakit gauza hauek nola diren. Nik ja urte dexente ditut eta ojala diferenteak balira. Ta hala dira, seguru aski, baino berak esaten du bere gazte denboran maitasunaren esperientzia izan zuela lehen aldikotz 19 urtekin soldadu zegoela prostitutekin, putekin. Eta esaten du puta haiek jartzen zituztela tenderete batzutan eta beak soldaduak egoten zirela denak lerroan jarriak, bakoitza bere toalla eskuan zuela, kizkurtuta, zai, noiz tokatuko zitzaien txanda eta zerbitzua ematen zuen emakumeak atarira agertuta noiz oihu egingo zuen, oh, suivant, hurrengoa! Kanta hau ez da bromatakoa, kanta hau oso tragikoa da, eta nik pentsatzen dut zenbat aldiz ez geran bizitu eta bizitzen duguna xamurkiro maitatu beharrean beti sordidez batean sartuak eta beti ejuka, oh, suivant, hurrengoa, beste bait, beste zerbait. Hauxe kantatuko dizuet. Oh, suivant, aldatu ditut hitz batzuk, berak kokatzen du gertakizuna, Frantziako toki batean, nik esaldi bat aldatu dut eta lehenengo ahapaldian estrofan jartzen dut Bilbo zaharreko bordel ilunean. Oh, suivant, hurrengoa. Bilutx azkenean, gela zikin hartan, lotsaren gorriak soa estaltzean. Oh, suivant, oh, suivant, 19 urte nituenik doi-doian, elkarren jarraian ginelarikan 10. Oh, suivant, oh, suivant, 19 urte lagunek bezala, Bilbo zaharreko bordel ilunean. Oh, suivant, oh, suivant. Xamurtasunaren beharra nuenik, edo irrifarre bat, edo sosegua, baina oh, suivant, oh, suivant. Hura ez zen gerla, ez ez, hura ez zen Waterloo, hura zen haurtzarotik bortxaz irtetzea. Oh, suivant, oh, suivant. Zin egiten dut gaur nere hilengatik, gorroto dudala makurtasun hura. Oh, suivant, oh, suivant. Zin egiten dut gaur birao batekin, ahots hura beti barnean dudala. Oh, suivant, oh, suivant. Alkohol txarrenaren kiretsa zeraman, emagaldu zurbil triste baten ahotsa. Oh, suivant, oh, suivant. Eta emazte bat besoen artean, dutan bakoitzean dirudi diola. Oh, suivant, oh, suivant. Ametsen erdian, atsedenik gabe, gauaren beroan oihu egiten dut nik. Oh, suivant, oh, suivant. Ez baitakit ongi zer den okerrago, jarraitzaile edo jarraitua izatea. Oh, suivant, oh, suivant. Baina egun batez desagertuko naiz.